Kaixo, gu Aiaraldeko ikasleak gara eta bideo honen bitartez bizi dugun egoera salatu nahiko genuke. Egoera honek orain arteko metodologiak aldatzera behartu gaitu. Ohiko metodologien bitartez edukiak barneratzea zaila egiten bazitzaigun, orain asko zailagoa da. Irakasleak txapa guztia botatzen digu bideo edo bideodei baten bitartez, eta taldean zalantzak argitzeko ideia ez da erreala, honek individualismoa bultzatzeaz gain presio handia suposatzen duelarik. Normalean baino lan gehiago bidaltzen digute etxean egoteagatik, horretarako denbora soberan bagenu bezala. Honek denbora asko suposatzen digu, estresaz gainera. Hau horrela, beste zenbait gauzetan denboren bertitzea zinezkoa zaigu, orain hain beharrezkoak diren zaintza zeretan parte hartzea adibidez. Pantailaren aurrean denbora luzez egotera eta helbide elektronikoa sarturatuta egotera behartuta gaude. Klaseak telematikoki jasotzeko lanak egin eta entregatu ahal izateko eta egin beharreko jasotzeko. Bermatzeko behar ditugun bitartekoak ordenagailua, interneterako konexioa eta guk oraindu behar ditugu. Eta guztiok ez dauzkagu aukera berdinak, gure arteko ezberdintasuna areagotu dela. Bigarren batxilergoko ikasleok kriston ezinegona daukagu selektibitateari dagokionez. Gure etorkizuna airean dago eta horrek asko kezkatzen gaitu. Presioa nabarmena bazen, orain are gehiago. FPko ikasleok praktika duin batzuk eskatzen ditugu. Non ordu gutxiago inbertitu ditzagun eta osasunari garrantzia gehiago eman diezagun. Horrela, bukatutzat ematea urtengo kurtsoa. Edo bestela, gainditutzat ematea bi ebaluazioko notekin. Hezkuntza sistemak ez gaitu inoiz erdigunean jarri, baina krisi honek askoz nabariagoan utzi du. Eta zuk, zer daukazu esateko? Grabatu bideotxo bat eta konta iguzu zelan bizitzen ari zaren guzti hau, zeintzuk diren zure aldarrikapenak, eta bidali guzu aiaraldeko ikaslegarrasia@gmail.com helbidera edo 688 8 9 5 2 8 8 zenbakira. Gure ikasleen borroka.